Euskal Filoko eskola kolektibotan bi hildo banau ditugu, bat hildo teoriko elitekna eta besti teoriko osnarketa hildo elitekna eta besti hildo praktiko. Hildo praktikoi dagokionez, da identifikatu dugu, zera bezala gaur egun euskariek jasateitu trataera ez egokilek salauta sozializatzeko zera bat, mekanismo ez da identifikatu dugu, eta hildo teorikoi dagokionez, aurreko urtien hasi ginen hausnarketa batzui arraitzeio aurtengo honek. Galdera horiek izan zirela, hausnarketa horiekin nahi izan geniola, galdera bat egirantzun. Galdera horiek izan pixket, gaur egungo sistema hontan hizkuntzak papel dakeben ikustia, modu teoriko baten hori aztertzia, eta bestetik lehenengo galdera horrek biderako gintuzke, zeratik dauden gaur egun hizkuntza hegemoniko batzuk, eta zeratik dauden beste hizkuntza batzuk gutxitu eginak, zapaldu eginak, eta horrek emango gintuzke euskari hor kokatzea. Esan, pixket, gure hausnarketa hauek hasiera baten behintzat zehatzen nahi gehala, hizkuntzak orokortasun baten ulertuta ematen nahi gehen eztabaida batzuk diela, euskari ertzen jarri gabe, baizik eta sisteman bertan hizkuntza dien momentutiken ze papel jokatzen nahi deulako jakin, da horrek emango gaitu gero euskari ze papel jokatzen jakitea, espainola ze papel jokatzen jakitea, o frantzesa ze papel jokatzen jakitea.